Epa! Bakizuek gaur zelan etorri nazen oraino? Bizikletan. Eta gaurko gaixa erresa, bakizue, txirrindularitza. Euskal Kirolari. Egoitz Txurruka. Modan dauan bizikleta batekin etorri naz gaurkoan. Fixi, deitzen da. Bizikleta mota asko ditugu. Elektrikoak, pedalka asko ez emoteko, paseokuak, lasai eta estilo juteko, baita plegableak, oso praktikoak dianak, doblatzen dianak, gero mendiko bizikletak ditugu eta errepidekoak. Eta aldamenean dekaden artista ezagutze duzue, Mikel Landa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Gustora? Bai. Bueno, gaur tanden bat hartuko dugu eta bizikleta gainean montauko gaz, eta bisok hasiko gaz, bale? Venga, ba. Duda barik, Euskal Herrian txirrindularitza sale asko dauz, eta hemen itzen da Euskal Herriko itzulisa, eta seguru nau, elepoa jokauko naban, Mikel, gure ikusentzuliak, zeuetako asko geixenak esango naban, ez dakizuela bizikleta baten zatixak bereizten. I, Mikel, lagunduko estazu? Venga, zuk asko ere ez dakizu ez da. Niretzat garrantzitsuena eskulekua da eta aurreko balazta baita. Eta, Mikel, atzeko balazta bedakago, ez da? Bai, baita. Beharrezkoa da abiadura murrizteko. Frenatzeko, ez da? Bai. Eta baldakitzu zer osatzen duten hemengo 3 tutu hauek? Kuadroa, txurru kuadroa. Katea, pedalak eta platerrak dauzkagu. I, Mikel, baina platerak ze, maskatzeko? Maian plater txikia eta bizikletan plater handia. Oin bai, serio. Mikel, baina zetako balixo da platerak? Bueno, abiaduraren edo aldaparen arabera, plater bat edo bestea erabiltzen dugu. Eta zetako balixo, osea, askarra juteko, mantxoa juteko, zetako balixo? Bai, aldapa gora daukagunean, normalean plater txikia erabiltzen dugu, errazago delako pedalei eragitea, eta aldapa bera goazenean, abiadura handiagoan joateko, plater handia erabiltzen dugu. Baina guretzat ere oso garrantzitsua da eserlekua. Hombre, ez eitza juteko, ez da? Baina Holanda be, askotan ikusten zaituzte biziketan ez eseritza, zutunik. Zein da arrazoia? Bai, aurkalei erasotzeko edo abiadura handitzeko, askotan zutik jartzen gara, indar gehiago egiteko. Lehen komentau dozu, errepideko bizikletak erabiltzen dituzula, baina gustauko jakitea, gustauko jagon jakitea, zenbat dituzu guztira? Ez dakit zenbat dauzkadan guztira, baina 10 inguru izango ditut. Oin momentuan 10? Bai, segurez. Eta txikitatik zenbat dituzu? Gehiago, igual bikoitza, 20. Baina erabili gutxi, Bai? 3 edo. Oin momentuan 3 bakarrik. Bueno, eta errepidean izan arren, ibilbide mota asko ditugu. Luziak, motzak, lauak, menditsuak. Zuri, Mikel, zein gustatzen jatzu da izan? Niri menditsuak. Gora? Gora, aldapa gora. Bari bera. Gutxi gora bera, txirrindulari mota hauek daude. Igotzaileak, aldapan goran abiak dianak, erlojupekuetan espezialistak, taldeka alabanaka juten dira, esprinterak, abiadura oso handisa dakatenak, gregarioak, taldekidei laguntzen ibiltzen dianak, eta noski, leku guztizetan ondo moldatzen dianak. Zure kasu, Mikel. Bueno. Ara saiatzen zabentzat. Saiatzen da. Ze iruditzen, urrengo ziklista txirrindulari euskaldunak sailkatzen baditugu. Bai? Bega ba. Lehenengoa, Markel Irizar. Gregarioa. Bigarrena, Ane Sant Esteban. Igotzailea. Zu moduan. Bai. Eta hirugarrena, Amets Txurruka. Gregaria eta, hori Danetik, ez da? Danetik. Urrengoa, Leire Olaberria. Sprinterra. Bukatzeko, Aimar Zubeldia. Batez ere igotzailea. Mikel, eta zeu txirrindularitzaz bizitzaz aparte, txirrindulari izatiaz aparte, badakit oin Euskai Fundazioan ardura hartu dozula, ez da? Ze mongotza fundazioak Euskal txirrindularitzari? Bueno, espero dut orain arte eman diodan guztia, ez? Berriro ematen jarraitzea, gaztei aukera bat, profesionalizateko aukera bat ematea batez ere. Orduan, hau esan da, Mikel, imaginatzen dut etorkizunean Euskaldun gaztiak aukera gehiago aukiko dituztela txirrindulari profesional bilakatzeko, ezta? Bai, hori da nire helburua. Bueno, Mikel, orduan, hau jakinda, imaginatzen dut ondiokan denborakin ibiliko nazela txirrindulari profesional bat izateko, ezta?
Bueno, Mikel, gu hemen txirrindularitzaren inguruko itzuli politx bat itxen aigaz, informazio asko emoten gure ikusentzuliei, eta badakit zure kasuan lasterketa oso politxak korritzen dituzula, adibidez, Frantziako turra, Italiako girua, Euskal Herriko itzulisa, zutzako, Mikel, zein da gogokoena? Niretzat Italiako giroa da gogokoena. Bueno, ere Euskal Herriko itzulia edo zein txirrindulari euskaldunontzat oso berezia da. Bueno, Mikel, gaurkoan bizikleta gainean ibili esarren, honekin bukatzen dugu, itzuli polita izan da, ezta? Menditsua. Menditsua, eta kosta bain dau. Bueno, beretako plazerra, Mikel Landa, zuri eskerrak, gure ikusentzulei eskerrak, eta gogoratu hemen azpixan, dakazula gure kaxa, gure sare sozialak jarraitzu, gure bideo honi ikusi baldin badozue, like emon, atsegin dut emon, oso ondo, Mikel. Eta gogoratu, eta ez ahaztu, YouTubeen Euskararen partida, 22, iritsi arte.